Gaztetxea ez digute oparitu, izan da urte bateko borroka. Aurrera eman izan dugula, lehenengo hautagaia izan zela okupazioa. Eta bertan ja okupatu ondoren denbora pasata ja ginen udaletxearekin negoziaketetan. Eta ez da erraza izan, osea bide zaila izan da. Iruñeko gaztetxearen ateak parez pare aurkitu ditugu. Espazio berria ezagutzeko asmoz, gaztetxearen asanbladako hainbat kide, Kaparrosoko txaleta erakutsi eta eraikitzen ari diren proiektuaren berri eman digute. Bai, ongi etorri. Zaila, hau da gaztetxea, gaztetxeko beko partea. Beko solairua, bai. Hemen egingo dugu jantokia, jarri dugu mahai batzuk, hor daude platerrak eta hainbat gauza, eta hori, eta hemen egiten ditugu bazkariak gehienetan. Bai, jarriko ditugu lako mahai gehiago, gero montatzen diren mahaiak, eta gauza handiak egingo ditugunean, bai, igual kanpoan edo ez dakit, sukaldea. Sukaldea guztiz prestatua. Bai, bueno, plakak eta gauza hauek ekarri genituen guz, bazeuden gaizki eta jarri genituen beste batzuk berriak. Zoko gazteak ikusten gurelako gure proiektuak eta borroka ezberdinak aurrera eraman alizateko toki fisiko bat behar genuelako. Eta gehien bat gure helburuenetako bat da auzoan kontrabotere bat sortzea egongo sistema gazteoi egongo sistemaren logikatik at dagoen proiektu bat garatu behar genuelako. Eta gure proiektuaren adar edo borroka fronte nagusiak izango litzateke bai feminismoa, gaztetxe euskalduna, antikapitalista, antiespezista, gazteontzako aisialdi egoki bat eskaintzen duena. Bueno, hau izango da, joan gai bat duen, nirengo bai, bueno, ez dugu erabili behar, apurtuta dago, eta oso garaiztia da herriz jartzea, baina, bueno, hortxe dago ez dakit. Hortxe dago. Gaztetxeak, badu joan gai bat. Badu, bai. Bueno, hemen gela txikiak. Bai, dira gela txikiak. Eta ez dakit, egite ditugu bilerak, hemen ditugu liburu guztiak kasetan, oraindik ez ditugu jarri, baina berez jarri behar dugu hemen liburutegia gela hontan. Igual gimnasio bat ere pentsatuta daukagu jartzea, hemen ditugu gauza batzuk. Gela txikitxoak dira. Eta adibidez gela hauek orain txikiak direla, ahonditu daitezke gero, oza, egin daiteke zerbait diafanoagoa edo... Ba, berez bai egin daiteke eta pentsatuta daukagu erdiko solairuan egitea. Bueno, eta gaztetxe honetan daukazuen beste gauzarik hola potentea da, eta bai. Baza, ez? Bai, badaukago hemen lorategia, hori, jarri behar dugu orain dikan belarra eta guztia, baina berez, jarri nahi dugu belarra hortik, gero mai batzuk, aurkiak, eta bai, eta hemen txegiten ditugu, hori, zinemak. Hasi zarete ja, zinema egiten, bai, zudan. Aste azkenetan egiten ditugu, eta bai. Urte asko pasa dira Euskal Jai gaztetxea ustu zutenetik. Gaur egun, Iruñak badu gaztetxe berria, eta hemen biltzen diren pertsonak ez zuten autogestio esperientzia hura ezagutu. Orain, Iruñeko udaletxean izandako aldaketa politikoarekin eta gazteriak gaztetxe baten alde egindako borrokari esker, gazte guztientzat zabalik dagoen espazio berri bat jarriko da martxan. Orain, momentu honetan, martxan daude bi lantaldeak dira, lantalde feminista eta euskara taldea. Lantalde feminista, generoaren kontuak lantzen hasi zen, bai gaztetxearen barruan, eta ja orain kanpora begira gauza gehiago eraikitzen joango gara. Eta euskara taldearen helburua da euskaltegia antzeko bat sortzea. Ikusten genuen orain alde zarra bihurtu dela kontsumurako gunea, eta guk logika horretatik kanpo zegoen zehozera eraiki nahi genuen, horregatik proposatu genituen adibidez zinemak egitea, eta hemen jartzen ditugun pelikulak pentsamendu kritikorantz bultzatzen gaituzten pelikulak dira, eta pelikulak ondoren bai egiten ditugula nolabaiteko eztabaidak eta bar buruari ekiteko.
eta adibidez ba lanaren arira sortu nahi da jantoki sozial bat, bertan ba autoenplegua garatzeko edota baita ere sortu nahi da aisialdiaren arira liburutegi bat. Beste bat izango litzateke elikadura subiranotasunera arira baita ere baratza bat sortu. Eta bestelakoak ba lehen esan dudana euskaltegia baita ere eta momentu zoiek dira ba buruan dauzkagun idei nagusiak baita ere sortu nahi da ba auzoko gazte taldentzako musikeroentzako ba entzailatu alizateko sala bat. Lehenengo solairu horria moldatu nahi dugu gehien bat ba kontzertuak egiteko bertan ba hitzaldiren bat egin nahi bada baita ere tailerrak, antzerkiak, bilera handiak eta barrekoak, osea ber lehenengo solairua izango litzateke jende ugari sartzeko toki bat.